Begiz jota kalkulatu lurzoruaren kolorazioa, gehien bat argia, ertaina edo iluna den, eta konparatu oinarrizko adierazleen taulako erreferentziazko balioekin. Materia organikoan aberatza diren lurrak ilunak izan ohi dira, eta horrek esan nahi du atmosferatik baitutako karbono kantitatea handia dela. Beraz, gehiegizko karbono dioksido isurketek eragindako klima aldaketa murrizten laguntzen digute.